ikusten duzuenez, etxegabetzea gauzatu da. Gertu egon gara gelditzeko, gertu egon gara. Azkenean ez da gertatu, baina zalantzan egon dira, bai epaitegiko bai bitartekariak edo eta bai polizia. Hortaz, hurrengo batean lortuko dugu eta animatzen dugu mundu guztia sindikatuetan, etxebizitza sindikatuetan parte hartzera. Balorazioa bat tamalez betikoa, ez? Beste behin etxebizitza bat hutsik geldituko dela, etxebizitzarekin negozioa egiteko, hau funts putre batena da. Eta, bueno, etxea hutsik zirauen beraiek bizitzera sartu zirenean, orain dela 4 urte kontratu faltsu batekin, ordutikan nahi izan dute alokairu bat egin, oraindu zezaketen guzti hori, baina dena den hori, enpresak ez du onartu. Atxilokatarik ez da egon jende asko egon delako hemen, eta jendea gainera oso baketsuan egonda, identifikazioak egon dira. Orain, beti bezala, Eusko Jaurlaritzaren eskuetan dago, eta poliziaren eskuetan, eta hortaz Eusko Jaurlaritza, eta hortaz PNV eta PSOEren eskuetan dago errepresio maila, ez? Orain, beraiek nahi badute identifikazio horiekin, besteetan egiten duten bezala, isunak jarri edo dena delakoa, edo atxilokatak egin, bueno, ikusiko dugu ea egiten duten, ez? Beraiek esaten dute etxebizitzaren alde daudela, neurriak hartze dituztela, eta horrelakoetan ez daukatela besterik, eta epaileak beren epaiak edo bete behar dituztela. Orduan, behintzat etxebizitzaren inguruan soluzioak bilatu nahi behar dituzte, hipokresia hutsa izango zen hemendik isunak ateratzen badira. Isunak egotekotan noski kanpaina bat abiatuko dugu seinalatzen nortzuk jartzen dituzten isunak eta nortzuk jazartzen duten, ezartzen duten errepresioa eta nortzuk pairatzen ditugu.